Kaixo, Alberto! Kaixo, bien, Zer Ondo? Ondo! Ja? Jakin dezazue, Alberto, dela bi aste, ordu bete oparitu zirela total ahotsa ez grabatzeko. Nola da ikusentzumena, beti horrelako, bai, hemen esan ginen, bueno, baina ordu erdi hon ginen hemen, esatu ginen, eta bueno, nola esango duke, ensaioa egin ordu hon ginen probatzen, ingen elkarrizketa bat, eta gero, non gelditu zen eura, guretzako bakarrik. Hola, behinze ezagutu ginen. Gaur ez da erresa, gaur zerbait egitea, grabatzea, eta ja, ez egitzea, hastea berarekin, ez da erresa, ez da barrastori. Bueno, Alberto, nola zezina, egine eneko hartzen gauza batetan, orduan lagundu jazuko batzen, nola zezina mundu honetan. Mundu honetan, lenguan kontatzen nizuna, pixkate, umetan egia esan ez, argazkiak ditun maite, ez? Eta argazki kamarak, eta rolako edozein kamara kolak edo txikitik hartzen ditun, eta oso ondo pasatzen duen, ez? Hori realitatea edo beti hor nuen, ez? Zehatzen. Adoizarra jekin ere bai, instantanea egiten eta asko maiten duen nolako lanak. Eta halako baten, ni gazteiztikan baserrira etorri nintzen, bizitzea Zumaiba, eta bakarri, amonarekin, eta gira esan ez, oso ikasle oso txarra nintzen. Pikaldu dintzidaten, esatzidaten, segi baserrira, han lan egingo dezuta. Eta eta lanean egon, 15 urtekin, zera, naukan lagun bat edo gizon bat, gure entzala zera, Zarautza, Zarauzko elkartera, argazki elkartera, Ramos Serra eta beste batzuk gana giltze ziren, eta ara joten nintzen asteazkenero, eta ematen ditun 3 argazki, eta bat besteari ematen ditun astindu kritiko bat, astero, baina kristona. Eta oso ondo pasatzen genuen, oso kritika, eraikelia, beste gino desan genuen. Eta horri biltze ginean, argazkiak egiten eta pixkate ikasten, eta gero, munduari beste bulta batzuk eman, eta oso berandu berriro ikasketak berreskuratu, eta zinitzen, eta momentu baten norbetek esan zidan. Alberto, ikasketak baina egin, zuk maite duzuna. Eta momentu hortan esan nuen, denak baztertu ditu, eta ikusi entzumeneko bideak hartu, Andoaina jun, ez dakiz, deo Madrida, deo hainbeste vuelta, eta hori ibili naiz, ez dakiz, kasketan, eta ez da ibiltzen, egia esan ez. Zer izan da, zuen lehenengo proiektua hola profesional mailan? Profesional mailan lehenengo proiektuak izan dira gehien bat zeak, telebistakoak. Bai Madriden egin ditun, Madriden betizun eta baina Madriden publizitatean, zinean ere montajean eta nintzen nola auxiliar moduan, eta egin ditut gauza batzuk. Baina gero azkenean, bultatu nintzenean proiektu bat neukan, zineako proiektua, gero harrila izan zena, eta hori pixkat nola bera etorri zen, ez da zer, Euskal Telebistan erori nintzen, gutxi gara, beharra, ez egiten duen beharra, jan beharra, gani beharra, horrenak. Eta han denetik egin da gero, Euskal Telebistan ere, porque denetik egin duen, egia esan Euskal Telebistan, realizadore, montadore, lokalizadore, denetik. Produktu asko egin, eta azkenean bete taldean, pixkate hor, baleuko ekoizleekin, hor talde oso poli baten sartu. Zantzan, beteko historio horiek eta, umen euskal programazio egiten zuen taldearekin. Eta hor, Miramonen egia esanez,
hainbeste sufrimendoren atzean, egia esan ez, hori, esautu ginen, elkartu ginen horako talde poli bat, eta, bueno, oso ondo pasa genuen, asko sufritu genuen, baina oso ondo pasa genuen, eta hor, telefilm bat, bideoklip bat, lehenengo kontatu duzuna, ez da, zuk esautzen zenuen, gaina, gero, ez etzenekin, mundu hortan, ez da sorpresa hartu nu, zegoetenik mundu hori jarraitzaile zutsuan zen. Beitu, esan ez, polita izan zen, zoze bat zegoen, gure atzean talde giroan edo hor gogo bat zegoen, eta uste hori transmititzen zela. Eta jo, esaten izuna, ondala ez da hainbeste, bideoklip bat ikusten, lokaliko lehioti, bideoklip hori, ni realizatu nuen. Eta askotan behitzen detenean, esaten zu profesional mailan, jo, YouTubeen ez da egit, 200.000 entrada edo, zeak ez, eta ditu, eta esate zu, jo, behitu, ez zein berdan ez, azkenean, arrakazta. Eta gainera hori da, zelako arrakazta izan zuen, eta horrendik izaten dira, zerretu. Zuzine hidalgo, ezien taldeko abeslaria, zuzine musu bat. Zego horapen, bai, musu bat emendikari. Eta... Aberrez ikusten, zenbat urte, zubine, lehene. Telmo ikusten den, ze Zumaiarra eta gainan ere emazten leguzu txikila da. Telmo. Telmo ikusten dut eta ondo ikusten dut. Zukari bat, egin berako dugu. Nire aurtagoa gogoga ekartzeko, Izu, bakizu, Olako baskeiek eta egiteko beti prest. Proposamena montata, Hor gelditzen da. Hau zake, amendikan aurrea, beste batzuk animatzen dira. Nik esaten izun eta egia da, hor, destakatu inberdala, medio oso gutxi gen euskara. Oso gutxi. Bideoklip hori egiteko eta hainbeste lan egiteko, baina gogoa edo lan bat zegoen eta atea egiten genuen, telefilm bat, bete ispidioen jabegian, eta holakoak, bi astetan, venga, idatzi zerbait, venga, guazen, venga, hain inberda, eta biharko montatu, eta ez da gizeta desbeinan nola. Eta atera egiten genuen, eta zatik ama hori, izan ega. Eta zurrunbilo hortan, nengoela, telebistako zurrunbilo hortan, eutxi proiektua zehatu zen, abiatu zen edo gauzatu gauzatu zen, hori da. Eta hortan, izan zen, egia esan ez, zineari begira, lehenengo gatza edo lehenengo pausoa. Behitu, ondo, sufrime, horre ere, izan zen, asko sufritzea, jende, berriro medio gutxi, oso gutxikin eta zea oso gutxikin, nola baite atera inbertzan, egin inbertzan, eztabaida pila bat gainditu, baina hala ere berriro ere talde bat zegoen, jende bat zegoen, eta uste pertsona horiek izan zirela, pixkat denon artean gauzatzea edo errealitatea egiteko. Eta eskarmentu on bat hartu nuen, asko ikasi nuen, hori, ondo pasatu nuen, baita ere, oso ondo. Eta esate izut, eta daude hor pelikula hortan ere oso batzuk asko maitu dut. Eta gainera, nik ikusita dakat, hori daude, Angela Lopez, Oriana Merito. Bai, segi esan ez, eta, eta bestean beste. Jokin alegin beste. Ahora buru ere papel bat egiten du oso polita, eta momentu batzuk oso polita. Kandido, danak aipatu ez, baina hor ere jendea, jendearen jarrera. Nire ustez, ez tegit asko esatea da, baina nik sinisten dut jendeengan. Eta jende hori ikusten du nik beherengan sinisten dutela, beraiek ere implikatu egiten dira. Eta horrek asko laguntzen du bidean, porque azkenean zine egitea beste gauza batzu bezala, bizitzako beste bide bat da, eta bidean eta bizitzan hori berdeu elkarlan bat.
Eta eutxina zen hori, alde hortatik nire eskarmentu duk oso ona. Gero kantabakoet egin gurezu, baina badaukazu eutxin anekdota bat edo. Jo, lehenguan zerbait kontatu nuen, bai, leikena, ez? Exacto. Berreskuraten Egin nola, eske, nik ere, eske, Bueno. eutxin, bueno, eske, pentsatzen detenean eutxin, pentsatzen dut, egunero zegoelako anekdota handi bat. Porque dena zen jaiki, hasi eta rodajean zerbait gertatzen zen egun baten eta urrungoan ere bai. Eta nola ala egiten genuen, ateratzen genuen, baina oin esatizut, ez dakite... Zabaleba, plano asko ziren kalean. Bai. Plano asko kalean, jendea mugituz, baina ia figurantere oso gutxi genitu, baina, bueno, hor lortu genuen, bueno, eske, gara, anekdota gu ere, hola, gea, suerta gea, eta esaten dut, turra, eta turra, fikzionatuko deu, zera, ez, mendi puntan, eta jendez gainezka, mileka eta mileka pertsona dagoen plano bat osatuko deu, eta hainztak izan gertatuko da. Eta paperean, eta nire esaten, bai, baina hau egitea, eta hor zegoen norbait esaten, hor jarri erditen indarra, baina hori errealitate egin behar da, ez? Eta oso zaila da gure mediarekin, hemengo pelikula hauek pentsako zuen nola egin diran eta nola egiten diran, eta gaur egun zerbait gehiago, baina ordu lehenak ziren, utzi ez bigarren edo hirugarren pelikula izango da euskaraz bakarrik egiten zena, etzaukan beste, bueno, oin bihurtu da, alderantziz ez, gaur egusten dut igual errexo bala hemen euskaraz egiten. Baina ez gazartuko. Gauza da oso zaila zela, eta hori, jaikitzea goizean eta esatea, zenbat jende da euskal lagun batzuk, nezein bere, turra fikzionatu, mendi puntan, eta esan ez hemen milek eta pertsona dela. Horgoratzen dez, barakaldetik gana, ikastola batetik gana, etorri zirela, berriro, laguntza jendeen barrera, eta bueno, denok hor batera ez, treneran bezala, atera egiten. Nego gogaitzen, sekuentzela, nola, zeunden, edo kotxea matxugatuta, edo zikisten zain, ez da, oian amenitu gana, eta bestea lagungo bizan kotxea, amodioa egiten da, sekuentzia oso politia, hartu zuten, bai, bueno, Sierra Armaza zerkamentuko, eskaramentu da gana, ez dut esango, baina oianare oso sekuentzi politia, eta berriro ere, bueno, pelikula ez da ez hortaz, baina oso ondo egin zuten, zezango izut, horre bili ginen guztora, nola bait, gu ere disfrutatzen, ikastaro polita izan zen, pelikula hori egitea. Eta, bueno, hortikan, abio puntu eta jarraitu. Arrilla, Arrilla. ikustita daukata, Bueno, eta zer dio barrillak? Ez ez dakit nik esaten dut, bizirik aldago nikan arrillak esaten dut. Arrilla, bueno, gustatzen zait, zer kontatzen da, Bai, nire ustez oso mamitxo da pelikula hori, eta hondikan ere ez dakit noiz ikusi nuen, ez naiz kostatu zaten, ere berriro ikustea oso zaila da. Baina gaurko, bueno, egizan ez, berriak eta ez ditut ez da notizitan ze pasatzen da munduan, oso deskonatatu da nabida. Baina arrillak kontatzen duna oso bizirik da orain. Oso bizirik. Zoritxarrez, baina bai asko dauka orain dikan esateko pelikula. Ze, bai, oso mamitsua da, oso sakona usten dut horre ere kontatzeko modua, bueno, izango dut komplexoi gabe, eta ausarta, eta horre ere, bueno, lagun asko edo profesionaleri implikazio handia izan zuen, pelikula horrek ere, eta denon artean lortu genuen zerbait egitea, berriro ere medio oso laiztuak,
denetik egiten berriro ere, ni goguan daukat hor nola biltzen ginen, plazan, grabatzen, nik korrika, mendikara, sekuentzi bat nola osatu, nola lortu, nola oso, hor bai bukatzen genula lan bat, esan ez dakat arnasartzeko ere indarrik ez daukat, ez? Eta horrela bukatzen genuen, nila egunero, ez? Baina, bai, berriro ere, bazaukan eta oraindik dauka, pelikula horrek daukan esateko zerbait, horrek esnatzen ditzan egunero, berriro ere esan benga bai merezi du eta egingo dugu. Alberto, eta nekea, zenbat neke jaizan beharko zenuten denok, ez? Bai, denak, denok egia esan ez, eta, bueno, orokorrean, mundu honetan, nik askotan esaten dut, ikusentzuen hemenezko munduan sektorean gauza bat oso ona eta beste oso txarra dauka, ez? Bat alde batetikan bokazionala dela, honen nahi dugulako gaude, baina nahi dugulako hortan, beste indar batzuk esaten dute, aize ondo, nola nahi duten egin ingo dugu, eta gutxi jokin ere egiten dute, ze ondo, eta gutxi jokin ere egiten dute. Eta hilean mediorik gabe, baina nola nahi duten egiten dute. Eta lortzen dute egitea. Eta hor azkenean desoreka handi bat sortzen da, ez? Eta, karo, ematen dunak, momentu baten esaten du, ezin dut gehiago, ez? Eta akaso niri hori gertatu zitzaidan, oindala, ez, urte gutxi, esan unean ja, ez horrela ez, ezin dut gehiago, ez dut nahi horrela jarraitu, ez. Eta horrela pare bat proiektua aidean edo gelditu ziren, eta nik pixkat pastertu inez, bidea, pastertu inez. Eta hor, hemen irazu oina hau esateko, nek onoitzelak ez, Alberto, guen kontatuko dugu zergatia, baina orain ez dago zinema mundua guztizatuta, baina hala ere onartu zuen nik berari elkarrizketa egitea zergatik konexia moduko egon da eta... Bai, eta bi aldiz. Dale. Egia esan dizut, esan izun lehenkoan ere, oso askotan, terriz eukideten erorlako aukerak zerbait esateko edo egiteko, edo elkarrizketaren bat, beti izan dut ez naukaba gogorik, ez pixkate horrela bizko pastertuta nengoen, eta momentu baten esan hon, ez behitu Alberto, gaina justu nire bizeme, edade polita zeukaten, eundala 4 urte, etxean egoteko, laguntzaile bat geneukan, eta esan genuen babitu niken alde, lan hori, eta horrela jarraitzeko nahi dut etxean egon, disfrutatu eta sufritu, semea, eta asko sufritu, baina 4 urte hauetan, 5 urteetan egon naiz hori semeak etxea, emaztea, denak ondo zaintzen, eta nola buruak zerbait eskatzen zidan, bakizu hemen beti dago zerbait, buruak nun jarri, hasi nintzen lengua eta literatura espainola gradu ateratzen. Eta aukera mantzidan berriro ere, historiaren oinarritan sartzeko buru belarriz, dozenaka eta dozenaka liburu berriro irakurtzera, baina ni guztua egin dut. Eta tonto, atera egin dut, karrera atera egin dut, gradua, lengua filologa egin dut. Eta, bueno, ondia bukatu dut, eta esaten, eta seme bat ere kontan izan ez, ondiala gutxi esan zidala Alberto, baita. Eta esan zidan, eta ni urrengo urtean ja behatzi urte egite ditut, ni aldu dut ja gozaldu bakarrik. Ostras, esan ziren, Alberto, ja zerbait pentsatzen hasi beharko duzu, eta lan txiki batzuk egin ditut, bitartean oso lan txiki, nolako bideo txiki batzuk lagun edo zientziaren beste arlo batzuk. Eta gainera, nik hau aipatu nahi dut, zakotek askok mania zakotek gauzak separatzeko, eta nizten guztiz kontakoa, eta zure kasuak adibide
lehenko batu galdepetetik, eta zizea besteatetik, enlace bat dago, Bat, dena. Ustez, bueno, askotan esaten da, Shakespeare gaur jaio bazen, izango zen. Ez dakigu. Baina, arrakasta guztua zuen. Shakespeare, orduan arrakasta eukitzeko, bat izu, gaur egon zineak asko ematen du. Aurpegi eman, baina, bueno, dena da, sormena da, bakoitzak bilatzen du bidea handikan edo handik, amendik edo handik. Baina sormena eta barruan daukasun hori, nola bait, buitu eta gauzatu, ez? Han edo hemen ere, ez? Nik, gaur egun ere pixkat jolasean, lehenkoan ere esaten nion, montajea zer da, eta ni zinen montajea asko maite dut, asko maite dut, asko sufritu nuen, sufritu izango montaje batzuetan, baina nik ez baden menperatzen montajearen ardura guztia pixkat urduri jartzen ez, gustatzen zen montatzea, eta bai, sartzen ez, eta gaur egon zuzentzea eta montatzea oso luturik daudela, oso luturik. Eta gidoia egitea. Gidoiak eta idazmen lan horiek, ez? Baina, esaten montajea, azkenean idazlana zer da, idaztea zer da, montaje bada, ez? Itzen montajea, ez da besteik, ez hitz batzuen non eta non jartzen diran eta nola esaten digun zerbait edo ez. Eta orduan ja, hasi naiz, nire jolasek egiten ere hitzekin, ze azkenean merkeago da, baina hondikan hor dakat, hori izaten esuna. Umetan sartu nintzen hori irudiekin eta irudiak hor dauzkat hondikan, nonbaiten esan torri neo maitea, eta bueltatuko nahi, seguro bai, Eta adibidez montajean nola sentitzen zara edo zer transmititzen duzu, zergatik nire ikuspuntutik montajea oso gutxi baloratuta dago. Bai. Oso gutxi, eta tristena da, ze nire ustez montajeak igual emango du, eman aldezake nortasun handiena lan bati. Bai. Nik montajean sartzen nahi zenean eta adibide bezala jarriko dokumentalak adibidez nik montatu nik egin ditutena. Bai, Oteizarena eta beho etzingo dira gozu, plisa itzen hitza dokumentalan zen, ustez dokumental oso gustora sentiarazten diten lan bat da. Eta hor goratzen dut udara oso bat sartu nintzen Kobasuluan, Tuntuxaren eukan, produktora, nik Iban Garate eta Mikel Mendizabale, eta han txoko baten sartu nintzen, eta han sartuta egoten nintzen, eta denetan, gustora sartu, bai, sortzeko aukera ia handiena, grabatzeko baino, ematen zidan hango ordu haiek, ez? Oso gustora sentitzen nintzen. Eta hain askotan igual gaur bat, eta esaten dugu, gaur jolasean hasiko naiz hitzekin. Idazten, edo nire hitzeko gauza idazten. Eta nire ustez hor ordu txikietan esaten da sartzea eta jolastea hitzekin eta bestekin, berdina da. Berdin juten esoera, gustora. Zertako da lan hori, nori irabusteko inori ez, niretzako. Dara ikusten non, ez, Jin Jarmus ez asko gustatzen zaite, eta nola segide taraman ez, zinegileak. Eta bere pelikula azken, ez da dute izena, baina beste poeta eta autobus gidari den personaje hori. Eta nola idazten duen da, kriston poeta da, baina berarentzat, ez? Hori, usten dut hori ez deula baloratzen, ez? Ze aukera ditugun, guk pertsona moduan lantzeko sormena, ez beti besteak ikusteko edo lanak hor nun baiten jartzeko, baizik eta guk garapen pertsona bat egiteko, ez? Usten dut, usten nahi gehala, bestei, gure garapen pertsonala bestek egiten dutela, eta guk aldugula gaur egun, behitu zuk zela, eta grabatzea, idaztea, pintatzea, igual, ez dakizer, baina, bueno, horrek ematen du, bai, hori, pixkat, lehenkoan irakurtzen nahi naiz, lo inundona da,
lo útil de lo inútil, esaten dana, lo útil de lo inútil. Eta hor, usten dut, bai, humanitateak eta pixkate alde batera usten nahi garen gizarte bat garela, eta ni korra naiz, eta hori aldatuko deu, baina aldatu inberdeu. Ze teknologia eta beste guzti hauek oso nahi dira, nik usten dut beraiek kriston kalitatea eman aldigula, baina humanitateak ez baditugu laguntzen. Baina badakizu zein da ezberdintasuna, Alberto, eta jendea ez daki ezberdintzen azkenean teknologia zer izan da revoluzio bat ez, eta humanitatea ez. Claro, eta humanitatea hor jarritzen du bere revoluzioak egon dira, eta hau bezalakoak, eta beste izango hau da ondienagoa den edo ez gaziko zertan, baina imprenta sartu zenean, kriston revoluzioa izan zen, eta beste revoluzioa hainbeste ditu, gizakia jarraitzen du egiten. Eta gaur egon ikusten dut gizakien nahi dula beste mundu baten bizi, baina mundu honetan ere bueltatu beharko du. Penez, baina ikusten ditut, ni hor zen edo eskal, bestea behatzin behar, baina besteak 13 inda, eta 13koak hor sartzen dira, eta amigo, Dios. Bueltatu inberdala, deo hemen bizi gara. Eta ni asko ikasiren ikastute honetan, ze dakizuen bezala ni epa batean nago, eta urte batez egin nahi dituzu bi ikastute, bi maila. 4 hilabeteak dira, eta 4 hilabete bizi dituzu kurtso batean. Eta gizartez hori esatu zugutenez importantea dela historia. Zetako zer pasatzen gure atzetuk jakiteko gu berdina egin dezaioguk saihesteko, ez? Dudik gabe, beti izan da, baita ere esaten da, el hombre es el único que tropieza 2 veces con la misma piedra. Hor jarraitzen dugu, venga, buruak enpaetako damba. Izangoa, nire batzutan esatet, igual teoria del espermatozoide. Da hori diaia gizonen izangoa, baina venga, berriro, eta sei, haber bat sartzen da, gula zioan, baina, hor lagea, esan ez, pena da, baina hor jarraitzen du, baina esatizutu baikorra izan berda, ze honek buelta bat izango du, beti izan da, izakia ez da hor irautza baten gehiago, punta baten, pero momentu baten konturatuko gara, lan batzuk ez ditugula egin, orduan egin berko dira. Modu honean txarrean, eta txarrena da, jende asko sufritzen duela, ez? Eta historia hor dago, eta ikasteko dago, baina gero igual, ez dugu ondo agertzen, bai, nik oin justo praktiketan nabil. Eta nun gradu hau, filologoa, eta master bat burutzen nahi naiz, maixua izateko, baita ere, hor, egitzeko bintzat aukera. Eta hon praktiketan ari naiz, eta ikusten nahi naiz pixkat lengua eta literatura nola sartzen den geletan, ez? Eta hor ere, hori ikusi berda, baina eske motibatu berda, hor jendea ez dakitze punturaino, erakusten dugun, nahi ditugu erakutsi gauza batzuk beharrez, eta igual ez da erakutsi behar izana, ez baizik eta bakarrikan, motivatu, ez bakarrikan jende eman tresna batzuk, baina sartzen baldin bagea, esan ez, historia ikasi merdutu, ez dakit, zaila dago, lan zaila dago, baina. Ikuste, honeko izate batean, gauekuk nun ez dakiko zegoetan jakintasuna, ez? Gauzak jakitea zergatik helburu hori eduki ezakera dena ikasiko genuke, ez?
Bai, dudik gabe, eta jakintasunak ematen duen bentaja. Izaki moduan, eta bai zientzia edo teknologia arloetan, eta baita ere humanitatea pertsona osatzeko eta garapena lortzeko. Gaur zer daukagu pila bat informazioa, eta hori zea baten ez, artikulu baten irakurri nuen eta asko gustatu zitzaidan ez, daukagu informazio pila bat, jakindura edo konozimiento esango da, pila bat daukagu jendeak arlo txikietan, baina oso gai gara, edo zer gauza jakiteko edo aiatzeko, baina nola erabili hori dana, eta nola hori izango litzake, jakintasuna, sabiduria izango litzake, jakintasuna hori, ez da gila modifikatu. Ondala 2000 urte, askoz ez informazio gutxiokin, jakintasun handia zegoen nola erabili eta nola bizimodu bat lortzeko ahalmen hori eukitzea, ongantentzea. Gaur egun, daukagu informazio eta zea pila bat, baina horiek nola landu gu pixkat hobeto bizitzatzeko edo hobeto sentitzeko. Aldi berean ez, oso jende tristea sortzen da herrialde oso teknifikatuan eta garapen handia dukaten sozitz, gizarteetan. Orduan hor, desoreka handi bado, eta zinean ikusten da, hor goitik datorren ez dana goritatzen dagoen Europako herrialde iparraldeko oseak ez, denaria eredu bezala ikusten ditegu, hemen dago zea honena ez, baina bere zinean, adibidez, edo bere ikusten da hor tristura handi bat bizi dela, zerbait gogorra. Orduan, igual berare behitu behar dugu, ez, beste gizarte batzuetara, zehan beste post batzuk ere ikusten dira. Orduan, dena ez dagoan edo hemen, baizik eta horrez, oreka bat bilatu behar da. Eta hortarako adibidez, sormena, zinea, literatura asko ematen digu, ze jundal dugu gora, bera, eskialdea, beste aldea, denetik zerbait bizi, eta nik esaten nuna, zenbat eta gehiago bizi, eta horrek bai ematen digu, literaturak, sormenak eta zineak, eta ematen digu beste mundu batzuk bizitzeko aukera. Eta eso da, horrek eman digu, uste, bizitzan gizakiari, hori ahalmena, geoteknika, baina ahalmena zer eman digu gizaki moduan, segurazki beste mundu batzutan bizitzeko aukera hori. Eta horrek, usten dut, humanitateak, gizarteko zoro hauek, los que trabajan lo inútil, beharrezkoa garela ere. Nikoan esan izan, Eugeni zurekin, lenguan egin ginen, zela gustora, hitz egiten, baina berriro, Eugeniken egon nintzen, eta berriro, biziposa berriro piztu dit, txoko honetan biziposa. Eta biziposa honetan zerbait egiteko gogoak, Eta pertsonak agotu baina, nesu bateko da asko jasan du, eta batez ere asko jasan hori ez, jendeak ematen dizuz ezagupena jakindina. Dudik gabe, lehen esan dizut, guzti dauten izan eta guzti dauten gizakiok goreko basuetan sartzen garenean. Baina erten iberda. Zukatera zenidan, honea etortzeko, aspaldiko parte solako elkarrizketa bat egiteko, gero, deitzen dizkipa, eta esaten Alberto, dena, audioi gabe grabatu edo esan du, bueno, zeo hona izango da, porque oso gusto joan ditzen, esan elkarrizketa polita esan nion emaztari, eta semei ere, eta... Erako jovenatu, gukau, pasa zaigu ez bakarrik zugapena, oinaz bemoitzea. Baita dekin, bueno, ezak ez nahiz bakarra. Nego, idaiz lezagagatik. Baita. Bueno, ikusi, horiek, zaitu inberditugu, eskerrak ez da hola, ekoizle txeik eta ez da batzetik, Bueno, eskerra, behitu. Gure artian. Eta, behitu,
hau gertatu izana ere, ematen du, horrelako esan, haura zerbaitetako balio oso, nire ustez bai, nire guztu juntzen egun hartan. Eta nire oso guztora. Benetu nintzen. Lasaio etorri nez gaina, eta, bueno, zeik hasi bide, babitu, kontatu, baina nola lortu du, Jimmy? Horrelako kaneal bat, horrelako jende sorta bat, baina, esan izun, niretzeko lujo bat da, hemen egotea. Lujo bat, laizter oso zaila eta denak egongo gara, hemen, deika, esan Jimmy, mesedez, nik zerrenda horta, nik hor nahi dete gara, oso maila polita eta eta nik nahi nuen, zuriekak zogatu jakinda ez zaurela hobat zinemunuan, baina badauka zuzua repidea egin eta egoera hori oso polita da irudipatean jartzeko, Oso polita, gordina, benetazkoa, baina oso aberasgarria. Urte hauek oso aberasgarria izan dira, esatizut, oso momentu oso txarrak eta zea bizi izan dira, bizitzeko zea, Baina, aldi berean esaten duzu, ondo torri da, askotan, nola esan, beste beti aholkoak ematen nahi, baina, noiz behinka gelditzea, ez ezatea, gelditzea, gaur egun, nire burua ikusten dut askotan, Alicia en el País de las Maravillas, untxia, personaje horrei inbertio dik pelikula bat. Porque gaur egun, hoxe gara gehieno. No dijo untxi hori, ez dakigu nola dijo, horrela bizi gara da non. Eta komentatu genuen, hogai, pelikula bat, egingo bazenu fantastikoa, eko zenukoela landu. Bai, esaten izun, gaur egun ez dakit, oso niri gustatzen zaizkit, esantzen didan, errealismoa asko gustoko dut eta baina, fantasia berriro usten dut, berreskuratu egin berdeula, berriro ere, hemen, azkenean ez bezara inventatuko. Bizitzaren sormena eta korrienteak horti dugu, batzutan hemendikan eta hortikan pixikate bestea pasatzen dira, eta, hor berrikuntza horietan, nola bai, zerbait gehitzen juten bakoitzan garenak, eta, hor zondo, eta nik asko falta botatzen dut gaur egun hori, berriro fantasia horrei bideratzea. Igual ez dakit fantasia baten bizi garelako errealitatea kontatu nahi dugu, baina askotan, igual, min gehiago eman dite, mina ere, baina ikusten dut, ez ezagun den mundu bat kontatzeko grina saltzen dute batzuk, eta hori askotan pixkaten niri gordina egiten zain, errealitatea esaten baldin erabiltzen badezu, ezautu berda pixkat errealitate hori, ez bakarrikan errealitate hori, ez da egit, momentu baten asko, ez da egit, arreta handia izan duelako edo almena duelako, baizik eta ezagututa ez, hor errealitate hori pixkat gehiago lantzea. Askotan ikusten dut hori kontatzen dunak eta errealitatea oso urrun bizi dira. Eta horrek niri min pixkat ematen. Orduan, niri askotan, kasontan harrila izan zen, niri harrilako mundua oso ondo esautzen nuen. Eta realitatean ere almun sartu, baina igual, hainbeste ezaututa horrek ematen zen almena ere jolasteko eta pixkat nundik handik eta mendik gauzak, eta sortzen osatzea ere, esan ez, ez da, nik osatzen baldin bade pentsatzen dut zerbait iritsiko dela, eta hori astu egiten du askotan. Zu, hori badukazu. Astu, eta nire uste, obagatzuk eta desmotivazioa. Bai. Bakoitzak motibatuta egin behar diteu. Eta eskotak motibatzeko ez dugu zerretan helburua jakin behar, ez?
ez dare, eta askotan, eta nire ustez gaiz gauza igual honenak edo politienak azten dira, hori da. jakin gabe, baina, bueno, bidea hartzezu, zeatikan, gogoa daukatelako bide hori egiteko, ez? Nik zeunago eskutan zuen jabetzen den, hauke zu pelikula bat zuzen du. Ideia bat eduki, ideia hori idazte eta ez atera pelikula konkretuki zuk gogoak daukazun bezala. Dudik gabe. Gainera, imposila da, eta, bueno, horrek Fellinik esaten zuen, ez? Oso poli bat esaten zuen. Nik pelikula ja buruan ikusi dut, pentsatu dut, jazta, bizi izan dut, oain txarrena dator, gauzatzea. Wow. Idaztea, rodaje egitea, montajea, net esan. Pelikulak azkenean, momentu horiek edo, zuk badakizu zerbait kontatu berdezula. Gero hori gauzatzen, bueno, ondo ere pasa aldezu. Eta, baina, bai dagoela, sormenan zerbait iturrian edo, dela hori bizi, motivazioak lantzen duen momentu bat. Hor, idea primigenio, edo ez da gero esango nuke. Hori nik ere askotan sentitu izan dut, eta hori adibidez sentitu nik harria dero izan dena, Madriden bizitzanean, igual, ez? Urruntasun hartan, ez? Madriden bizitzen, eta, bueno, han ere gordinak bizitzen, eta goratzen ez, guarditan, plaza batzutan bazkaltzen nire bokaiotxoa, eta han, ez? Han esan hau nahi dut kontatu, ez? Historia hone, gero, gauzatu da, eta hor da barrila, baina momentu haura, sormena momentu nagusia, haura xe da, ez? Eta kontako zemertagotetu dentzuke, eguneko kontasun fijo batetik bidoi bat egiten. Nola eta zenbait tagotetu dentzuke bidoi bat egiten. Esan nahi dut. Bizi guzti bat. Porque ez baldin badezu, grabatzen, azkenean nik goratzen den eta esan gidoi bat, eta baldin badezu, idazlanak hori gertatzen zaie ez, idazlei ere, azkenean, hastentzea zerbait idazten, eta ez badezu bukatzen eta argitaratzen, hor jarraitzen dezu, moldatzen eta idazten, eta mugak jarri. Baina, bueno, nik gidoia, esatezu, eutxikasoan adibidez ezkeztek indon izan zen, baina gidoia eta gauza batzuk izan ziren tita batean, edo beti izpiloen jauregian goratzen naiz, grabatu egin berdeo eta entregatu egin berdeo eta bi astetan zerbait idatzi. Eta astetzea eta idatzi, berdezu zerbait. Gero, hombre, honena da denbora bat eukitzea eta histori bakoitzak dauka bere denbora. Baina, bueno, ez dakit, bakoitzak du bere zeak ere, bere mugak, oso gidoiak eskatzen ditu. Nik segurazki, bitu harria dena, ez ditzen bat urte pasa ziren, ez? Hasi lehenengo gidoitik azkenen arte, ez dakit, zerbait honagatik izango zen, eta jazta, ez diot. Guztia da, zerbait galtik, ez? Zerbaitikatik, eta ez baldin badere, horrela da, horrela hartu behar da, eta momentuan bizi berdeu, ez atzo ez bilar, eta hemen gaude, berriro ere, lasai, gustora, eta, bueno, txokontan berriro biziposa pixka kargatzen. Eta, segurtaz ezazu irakurtzea. Irakurtzea? Aspalditikan, dena azken lau boste urtetan pentsazu gradua bateatzen, gradua egiten, literatura espainiarra guztia esageratzen, baina zenbat irakurri izan duten, ez? Quijote, berriro ere, ez dakit, hainbeste goxatu egin den. Berriro esan dut, ze literatura daukagun eskuetara, eta ze gutxi baloratzen den. Hori esan behar dut berriro. Eta goratzen zera, lemon esan hori, eta egia da, La vida es sueño, Calderón de la Barca. Shakespeare bat firmatu baldin bazun obra hori, gaur izango zen,
onenetako bat, mundialeko onenetako bat, dudigarri bat. Osa, kandoen da barka izan detenean, eski hainbeste, Lope, edozein, gaur egun, eta oindala urte, eta dauzkagu alako idazle eta sortzaile batzuk, eta pixka eta ez da abandonauta, baina berriro izan da, gogua esateko, hemen daukagu, jakin minaren ondikan badaukagu, eta gero ja bukatu zenean, goratzen dut hori bai, bukatu zen karrera, goratzen irailean zen, eta arrezkeneko esaminak egin dituen, bi esamin euskaran egin dituen, esan venga, ja hauek genditzen baditut, ja karrera bukatuta, eta esan nuen, eta lehenengo aldia da, 5 urtetan, 4 urtetan, nik aukeratzen detela zer irakurri. Zer hartu nituen Homeroren Iliada eta Odisea. Biak, bat besteren atzetik. Txapa! Esan nuen, oinarrira berriro ere ez. Asko kostatzen zaite gaurko gauzak irakurtzen. Beti joaten ez da izatekan joera badukat, asko aspalditik, beti atzera begira, edo, hor, esaten, historiko diren batzuk ez da. Pena da, porque gero kontratzea gaur egunero jende asko eta ona ez dezula disfrutatzen edo ezagutzen, baina dena ezin da. Bizitza honetan zorionez, gauza batzuk atzean utzi behar dute, eta behitu, aukeran. Zergatik ortegitzari buruzko dokumental bat. Ze buruz, Oteizari bat. Ni Oteiza beti izan dut, ez dut, maite, usten dut hor daukagula kriston sortzaile bat, irudiaren atzean, porque sormena, gu sortu dugu, ez da, bera sortu zuen holako irudi handi bat, eta usten dut jende gehiena hori maite duela, eta asko zatzen duela, beneratzen duela, baina horren atzean zeon sortzaile handi bat eta kriston gaitasun zuen eskultore edo sortzaile ez. Eta beti, baneukan alako lotura berarekin, eta alako baten esan zidaten, orduan ere baleukan esan zidaten, goratzen ez 2 proiektu atera zirela Euskal Telebistatik aukera egiteko. Bate, medio pila bat eman zioten egiteko, ez izango, baina, egitzuten alako zea bat, eta guri esan zigotean, hauxe daukagu, honekin ez dakita halko duzuen zerbait egin, eta esan zioten, baina Alberto, zuri asko gustatzen zaizu, Oteiza, eta horrela izan zen, eta, deo alboan berriro ere, zorionez, neukan, Mikel Mendizabal, eta beste lagun nahi beste, eta zan, egingo deu, porque goxatu egingo deu, zerbait aterako deu, honekin Oteizarekin zerbait egiten. Eta egin genuen alako dokumental xume bat, oso aberasgarria berri ere, lehenengo gauza egin nuen goratzen naiz izan zen bere irudiak kendu, dokumental guztian ez da agertzen bere irudiak, irudiaren bat, justu bukaeran txiki bat, eta kendu egin genuen zen, ustez, ez zion honik egiten ere bere lanei, eta nik ez dakit nolakoa zen bera, eta ez zaitez interesatzen beste, bere albokoei, baina berak eman zigun lana, bere sormenarekin, denona da. Eta hori nahi nuen nola baite goraipatu eta eman, nik medium bezala, eta oso ondo pasa genuen, oso dokumental nire uste xume eta polita lortu genuen, eta barriro, jendeaz, laukatu egin genuen, egia esan ez, rodaje eta dana kauza guztiak egiten genuen, 3-4 egun, lagun, jute ginean, egoratzen naiz, Mikel Mendizabal, nirekin askotan egon dana, eta ni esan genuen, hartu egite, Ernilloko puntan, plano batzuk bat tripodea eta bestea kamarakin, eta errexilen arte utzi kotxea, eta guazen goraino, 2-3 plan politiak hartzeko, ze gaur egoizia eta biltu, eta bera ginean, sufrimenduan, eta hori ere usten dut, transmititzen dula, eta ondo pasa genuen, harri artean, Eta flixena. Harri gehiago, esaten ziren batek, hain beste harri. Flixarena ere izan zen, jakin mina. Ni Zumaiarra izanez, eta goratzen dut, orduan ez zegoen, hain faman edo, flixaren historioa, eta horra izan, Ser Hilario geologoa, pixkat, hartu zuen bera pixkat ardura
aurra pixka zabaltzeko, han gertatzen zen zabaltzeko, eta berarekin egin unalako bueltatxo bat, eta ze historia da, hemen kontatzeko, ez? Gure gizakiaren historia, munduaren historia, eta hemen justo ikusten deun, lau mugak edo, ematen digu aukera, ez daukago. Zer da, gaur kontran dagoen joera bat, da, zerbait begiratzea eta jakinmina batekin, horrek zer esaten dugun interpretatzea eta gure egitea, eta horrek laguntzea xumetzen, hondikan ere humiltasuna hartzen, eta karo, munduaren historia, zer gertatu zen historia, ikustea nola dinosauruak hil ziren eta meteoritoen esker ugaldeak eta mamifero guztiak bide hartu zutela eta hemen gaudela gu eta hainbeste gauz handi, nik osatu egin genuen, goratzen naiz, adiez Bingen Mendizabal, nirekin ere beste lan guztiak egin ditu, Bingen Mendizabal musikoak eta berak ere ikusi zunean lehen aldiz etorri zenean eta ikusten genuen hain handia zela dena. Eta gu hainbeste txikitzen ginala, horren aurrean. Hori, sentimentu hori, romantikoa da, jartzea, itxasoren kontra, munduaren parean, zerbait handien parean jarri eta zan, ez gira zer. Eta hori horrelako jende jakintxu batzukin sentitzea, porque jende, horra euskaguz zentzilariak, kriston goi mailako zentzilariak, meteoritoren hipotesia gauzatu zuen bat, Jan Smith, Holandarra, hori mundu mailan onenetakoa, beste bat Bruce Runegar eta zure lana zeintzan atzo arte, director de astrobiología de la NASA, vale. Director de astrobiología de la NASA, vale, eta gurekin gaur, pentsauzazu, nigor kontatzen, nigual gehitxo ari naiz kontatzen, moztu denez, baina adibidez gora junginean estatu batuetara, adibidez gertatu zitzaigun, eta hor egin geritz tipo xelebre eta kriston tipo batekin elkartu ginen, deitu genion, Michiganeko unibertsitatera. Zanez, hau egin behar genula, eta tipo esantzen duela, Sumaiko eta Sumaiko algorri eta flixa eta asko maite dut eta tipua Michiganetik joan zen Wyomingea gurekin egotea eta elkarrizketa bat ematea guri. Eta gero gabean, gurekin etorri za, Yellowstone junginean, gabean afaltzen egin eta zantzeigun egun hortan Nueva Yorko alkateak gonbidatu zaukala bera eta bere emaztea zaukaten alako lan bat eta histori bat Nueva Yorken, baina bera nahi osula Wyomingea etorri gurekin egoteko eta bere geologo lanak egiten agertzea. Eta bere emaztea juntzala Nueva Yorko alkatearekin elkarrizketa hura beste histori bat egitea. Horrek izaten du dena, nahi esan, umitasun batekin baina holako tipo bat gurekin egotea zertikan, bakarrikan ekin alako lanean. Holako tipo bat etorri da bizitzara bakarrikan lan egiteko eta gustoko duen lan bat egiteko, motivazioa. Nola ez motibatu horrelako jende egin, ez? Nik hau ez dizut esan, baina konpensa moduak agakatzen ibili gara agiazinako irudi batzuk eta trailer txikixo bat montatu dugu ikusi nahi. Jo, bueno. Ikusi da. Hoy he visto a Yone. ¿Y? Nada, yo solo he dicho que la he visto. Kasar, arria galata, sasia garbitza. Mañana por la mañana vamos Perú y yo, ¿a que sí? Mañana tengo que llevar la mula al herrero. ¿Pero desde cuándo te ocupas tú de la mula? La mula es importante para mi familia. La mula lleva las piedras por el aire. Sin tocar el suelo. Kaixo, Peru. Jone gure mandu esautzea etorria.
estarás pensando en jugártelo todo por esa apuesta, ¿verdad? Pero a ti nunca te ha faltado de nada. Zeimaren iguain, hainbeste dirukin. María, no me gusta que te veas con él. ¿Por qué? Hanka, Lorera. Ez, maketuan alaba. No, Leo, no hay apuesta. ¿Qué coño hago? ¡Johnny! Pero es la única hermana que tengo. Hola, hola. ¿Qué tal se ha portado la mula en la herrería? Bueno, Alberto, hau ikusi ditugu argiako unibertso, argia piztu zaigu. Eskerrak, porque gaur argi gabe delako. Berriro etorri gabe guan, ja, bueno, ja, hemen, eso deu pixumat osoz, eta egin, banoala, guan gero, eso son, joder, Bueno, argiako esperientzia oso ona, hau ikusi ditugu, aipatu ditugu, hainbat autograf, Ainara Tolosa, eta... Ainara Tolosa, Egoitz Lasa, bueno, de Iván Gárate, Samer, Sara Casasnovas, Begoña Maestre, Buf, Ignacio Tolosa, es que Cándido, Berrío, Ramón Aguirre un día, Iker Astorza, Joseba Paulaza, es que... Itzik gabe ez, ze ondo babestuta egun hitzen berriro ere pelikula hortan, eta nire ustez hor berriro ere pentsatzen detenean ez benetan esatizut, uste esan dituten denekin eta ahaztu deten denekin konexioa. Pertsona nik beti hor sentitu behar dut gauzak egiteko, eta uste dut bai aktoren lanetan eta besteetan eta teknikoen artean hori lortu dena. Bilateko dugu Ramoni, Ramon. Hemen gupiok adostu dugun bezu. Ramon, bueno, esan eso, porque igual la misma bata. Ramon, beitu, lehengoan ja, esan genuen ja, kamera itzalita gero, ja pentsamen esan genuen beitu. Hau pixkat jarraipen bat emateko, eta nola badakiten hor tartean egon zarela, konplize zela eta esan genuen. Hau pixkat, hontaz hitzen inberde. Orduan, gonbidatzen zaitugu, Zumaira, bai? Zumaira, udara hontan, 3 urok, baskaitxo bat egin berde. Eta ez dakit frixe ikusten edo ez, baina, bueno, han inguruan, edo zerbait prestatuko du politia, eta baskaitxo bat egin berdela eta munduai behiratu ez, buelta bat emango digula. Zurekin aldugu, buelta bat edo bi ematea. Eta nola niri, pertsianeien nasketak gustatzen zake, ze hori da guge, helburuetako bat, nire kanalean, zegoete ez dugu konbidatzen, mi pertsona gehiago. Eta edika hola zola. Aurrera. Nola ez. Bostok. Telmo Irigoraz da Erika Eloizola. Zuek ere, bostok. Hombre, nik angulak jarri bernitu, baina angula berrian sandwich txiki bat edo. Eta neiko esango dute. Baina, seguru ondo jaten dula eta ondo pasatzen dula, osako, gonbidapena dudari gabe. Proposamena botata, Oin esan berdut, ebien pixkat ezaututa, gonbidapena azkenean, ez dakit, handitzen jungo da,
Eta azkenean, autobusak, Zumaian ikusten txutan aparkaleku baten toki egiten, eskaitxo hori zertan bukatu den ikusteko. Baina, bueno, zer dalakoak intzozu zen? Gaina, Amaia plazaren ondoan, badago apakalekua unigai. Oso ondila. Oin ja, bakizu hor, Zumaian ere ja, nola, marka urdinak ere zabaldu dira, eta oso zaila jarri da, eta gehien batu daren. Baina, zer zeingo dugu, lortuko dugu nun baiten edo jartzea, bai, truko edo bat edo... Zer zu eguneko kontasuna, Alberto, ogai? Egunero egiten dut? Bueno, oraindik lehen o prioridad handiena da, jaik eta korrika egiten dut. Nik aspaldetik, umetatik guztu dut zentzet korrika egitea. Korrika asko maite dut. Azkeneko urteetan nire bizi esperientzia honetan pila bat korrika egin dut. Mendietan, ara ona, baina pila bat. Eta hori indikan ere jarraitzen dut, behar dut, nire burua behar dut benka korrika egitea. Askotan hor, esaten zen duen, hainbeste obra literarioak eta haitu ere bai, konferentziak haitzen, bai, hor buruei bueltak ematen eta hor juten naiz. Proba batzutan ere erten naiz nik horrela konferentziak haitzen, escuchando las cartas marruecas, de Cagalzo, eta proba bat, eta sabes que Alberto nuntzaude, kenduz, kriston hosti jartu horrezuan, baina, bueno, eguntasunean, hori izaten genuen, korrika pixotein, etxera joan, eta txiko lanak hasi, garbiketak, eguneak gozariak egin, dana juten dira, lanera, emaztea lanea, umeak eskolara, eta guain, azkeneko gunetan, nik ere praktika egitea duten, eskolara, praktika egiten nahi naiz master honetan. Eta ordu batzuk, baina baita ere euskaltegira juten nahi, zean ere tituluare atera beharra daukat, eta bai, saiakera egin berdet. Bakizu, tituluak asko maite ditugu, eta... Ni penkatu den, irua nik otzaiak 23an dakat atariko proba baitea. Ez, utziko dugu lotera. Baina, hor daukat. Hori, euskaltegira juten naiz pixkat, eta gero, bazkaiak prestatu, gero arratzalden berriro etortzen dira, ume bat etortzen da ordu baten, bestea pokailua, bestea bat piano joten da, bestea piztinara, horiek pixkat nola moldatu, afariak ere egin, arratzaldean egin esan ez unibertsitateko lanak egin izan ditut, graduak estudiatu zerbait, eta gabealdean faiak prestatu eta gero, hortxe momentotxo bat emaztekin nola jundan gora berak, eguneko gora berak, eta egin esan ez horrela jundira azkeneko 5 urteak, geldiu gabe. Ez da minutu bat ere aurritzeko egin esan ez horreire sufrimentua, baina posaia bai, mundu ontan otako. Alberto, aztu baina galdera bat, zu pelikula bat ikusten duzu, eta zerretan fijatzen zara, edo zer deitzen duzu atentzioa. Lehen da bizi eta gehien bat, zer kontatu nahi duen eta zer esaten da. Zer esaten diten pelikula horri, igual txai guztuko deten edo ez, realismoa dan, fantasia dan, zer kontatu dit, ez? Zerbait kontatu dit, zer kontatu dit, hor ja, zerbait kontatu dit, orokorrean gaina, gelditzen eman ez esan ez, ez dakit ziur ze kontatu diten, baina zerbait somatu dut, orduan esatun dut, ziona, berri ikusi behar dut, ez? Eta horrekin gelditzen ez, zer kontatu diten, eta zein dagoen horren atzean, ez? Kontatu diten horrek zer loturak dauzkagun, zer afinitate edo zer transmititu diten, ez? Bueno, Alberto, mila esker, operazakatu, agurtzen ari nezakatu, ezakin dugu eta kamara bateria gabe berritzen Aspaldian, hori, elkarrezketa gara gabe, ezin dut isildu, venga, bota, hemen, torria nire, bota. Baina nahi baduzu hemen,
Kasatxo bat da, Bueno, gombidatuko da. Perfecto. Baina, miraleko zineko guga ikuslei musika ongi da. Musu handi bat eta eskerrik asko, eta eta esate zuet, apuntatu da listan, ze hemen biziposa txoko hau arrakasta handia izango du, bai, badakit, eta merezi du, ze hemen zerbait sentitu nuan oindala bi aste, berriro ere egia dela esan dezaket, eta eskerrik asko. Agur! Aio.